Urte osoan zehar Mondragon Unibertsitateko irakasle talde bat Euskal Herriko ikastetxe desberdinetara joaten da 16-17 urte bitarteko ikaslei Mondragon Unibertsitatearen gainean hitz egiteko. Gaur Tolosara horixe ikastetxera. Materiala prestatuko dugu urtaz, ez da? Osa barrura. Bueno, aurten neria izango da, ez dakit, 20garrena hor inguru. Kontuan hartuta 100 ikastetxe baino gehiago egiten ditugula. Eta, bueno, fakultate bakoitzean talde desberdinak sortzen dira, baina esate baterako eskola politeknikoan gehien bat 6-7 pertsona gabiltza kaptazioa. Mondragon Unibertsitateak zein eskaintza duen, nolakoa den eta zein hizkuntza eredu duen azaltzen die ikasle zein gurasoei. Beraiek daukatela unibertsitatearen irudi bat, urtetan egin dutena, beste batzuengatik entzun da, beste modelo batzuk entzun da, edo inkluso pelikuletan ikusitakoa, ez? Eta, bueno, guk kontatzen dugunean ikasteko modu desberdin bat eskaintzen dugula, oso ikasketa praktikoak direla, azken batean horrek laguntzen gaituela lan mundutik oso gertu egoten, eta asko oinarritzen gerela proiektuka lan egiten, eta nik uste horrek sortzen diela halako jakin-mina eta behintzat espektatiba bat. Ikastetxeetara joateaz gain, azoka eta bestelako bisitak ere egiten dituzte. Bakarrik ikasleak edo ikasle eta gurasoekin, edo azoka bat dan eta beste unibertsitate batzukin batera ibili behar dugun. Ikastetxera joten geranean egiten dugun aurrenengo gauza da orientatzaileari edo bertako arduradunari galdetu ea saioa zenbat iraungo duen, eta baita ere ikusia fakultateka banatzeko edo separatzeko aukerarik izango dugun. Zeren horren arabera saioa pixka bat aldatzen da. Helburu nagusia ikasle eta gurasoengana gerturatzea izaten da, baina baita beraien kezka eta zalantzak argitzea ere. Argi dago batzuk eta bestek bilatzen dutena eta jakin nahi dutena askotan desberdina dela, ez? Ikasleen kezka izaten da, ze ikasi, ondo aukeratu, zer da zailago, zer da erresago, zenbat lan egin behar da, ze proiektu mota, ze lan mota egiten diren. Eta askotan gurasoen kezka izaten da gehiago, administratiboa, zenbat plaza dauden, notarik badagoen mozketa egiteko, nola dan inskripzio eta matrikularen prozesua. Eta horretaz gain, unibertsitatea gertuagotik ezagutzeko denak daude gonbidatuta ate irekien jardunaldietara.